Kaixo, ongi etorria. Biraketa beste igidura bat da, eta eman behar digute zentroa zein den eta angelua ere bai. Orduan, bi horiek eman ondoren zer gertatzen da. Puntua edo puntu multzoa biratu egiten direla, adibidez, era hontara. Hau baldin bada, biraketa hola izango litzake. Denak mugitzen dira gradu berdinakin, distantziak mantentzen dira, puntuen artean, zuzen paraleloak ere paraleloak izaten jarraitzen dute, eta beti erlojuaren norabidearen aurka esaten da. Aurka, ez aldera. Hortarako adibide batzuk egingo ditugu. Marraztu O-B bat zentroko eta 120 graduko biraketaz lortutako triangelua eta zirkulua. Hasiko gera triangeluarekin. Zer egin behar dugu lehenengo? Grafikoan O puntu hori marraztu. Eta da -B bat. Beraz, jarri beharko dugu -B bat. Hori izango litzake O, gure zentroa. Orain, triangelua marraztu beharko dugu, eta eman dizkigute triangeluaren erpinak direla bat -B, beraz, bat eta altura -B, hori izango litzake A, B da lau -B, lau berriro jaisten gea -Bra, eta C da iru 0, iru alturarik gabe, hori da C. Elkartuko ditugu hiruak, bat, bi, eta hiru. Triangelua marraztu ondoren, orain erpinetik zentrora zuzenak egingo ditut. Behar badaube soberan jartzen baditut. Orain, graduatzailea erabiliko dugu, gure zentroan jarriko dugu graduatzailearen zentroa ere bai, eta ikusten dezun bezala luzatu egin dut zertarako, zeroa jakiteko nun dagoen, hemen dago zeroa. Zenbat neurtu behar dugu? 120 gradu. 120 gradu beti erlojuaren norabidearen kontra. Beraz, hemen goaz, bekoa ikusiko dugu, eta 120 hor da. Eta bain, bigarren erpinarena. Bigarren erpina luzatu dugu hemen ere lasai, asko, eta 120 hor da. Eta azkena, hiru ditugulako. 0 jarriko dugu zuzen honen gainean, eta 120 hor da. Orain, zentroa elkartu beharko dugu puntu bakoitzarekin, eta lortuko ditugu hiru zuzen erdi. Hau da bat, bi, eta hiru. Orain jakin behar dugu distantzia zentrotik ez dela aldatzen. Hortarako erabiliko dugu konpasa. Jarriko dugu orratza zentroan, bestea erpinean, eta horrean aurkitu dugu lehenengoa. B, bigarrena denez, izango da bigarren zuzen hontan, eta C, ikusi duzun bezala, bakoitzak eraman dut bere zuzenara. Gure puntuak izango dira A, eraldatua, B, eraldatua, C, eraldatua, elkartu ingo ditut orain, lortu dugu triangelua 120 gradu biratzea O izanik bere zentroa.
Ariketaren bigarren zatian, zirkulo bat dugu, erradioa bikoa da, eta bere zentroa dago -5, -3. Orduan, D puntu hori irudikatu beharko dugu grafikoan. Hasiko gera orduan, -5, -3. Orduan joan badugu -5 eta Venus -3. Hor dago D puntua. Erradioa bikoa denez, zentrotik hartuko dugu, 1 eta 2 horreaino iristen da. Orduan, hartuko dugu konpasa eta zirkuloa marraztuko dugu. Zirkuloa biratzeko lehenengo elkartuko ditugu gure zentroa zirkuloaren zentroarekin. Hurrengo pausoa graduatzailea erabiltzea izango da 120 gradu biratzeko. Orduan jarriko dugu beti bezala hau zentroan, hemen 0a, guk egin dugun zuzenean, eta 120 gradu hartuko dugu erlojaren kontra. Eta 120 gradu ikusten duzu bezala hemen dago. Bi puntuak elkartuko ditugu, eta orain falta zaiguna da zentro hau eramatea zuzen berrira. Hor dugu D puntua, orduan D berria hor izango da, hau izango da D berria, eraldatua, eta bukatzeko erradioa bikoa delako jarriko dugu bikoa, eta den zentroa jarrita osatuko dugu beste zirkuloa. Ikusi duzun bezala, biratu dugu 120 gradu. Eta ariketa hauekin biraketa ulertu duzulakoan beste bat arte, agur!